kalea dio noa. A ber, zer da honik ustea? Ala, ya está. Ala, con ica burra, oído. Vale, Agustina. Es no te da, vale. Es que es final. Y los tres se bate, mate, no sé. Hola, Melinda, chicos. Los tres se... Los tres se bate, ya está. Ya está, ya está. Va a ser como una vista, ¿eh? Ostra. Kaixo, niekin naiz eta sastarrainen gaude, oso ondo aiga pasatzen eta joku asko aiga egiten. Gure lagune jolasten, nina hemen eserita, eta aigie ondo pasatzen bera, nien ez hemen ez igurtuta egoten. Eta ez importa hemen egotea alare, osak ego. Baina joku egitea gustatzen. Ba, gauza asko inditugu eta jolas asko, korrik asko, gauz batzukin, adibidezko jare hauek harrikin, eta baita saski bate indeu. Oso zaila ezan, baino batzuk azkarrin dute. Eta, Oso ondo pasaudet eta oso janariko xoa da hemen. Adibidez, futbolen oso ondo pasatzen dugu hemen zergatiken. Porterik eta egoten die hemen eta batzutan despistatu iten gea postek ez dakigulako. Postea izaten maleta. Baino, alare konformatzen gea. Hemen gauza asko daude eta erraikan eta ibiltzen gea harrik eta bilatzen. Baino, ezin dana inda harrik eta hartu. Makilek ere ez bestelan bestek min hartu daike eta horregatiken. Oso arau zorrotzak daude eta erreka ezin ahun baino batzutan gujun iten dira. Eta busti iten dira askotan. Nilen udeta eroi naiz eta gaina esa eta jarri nezutetan. Nahi daude. Ba, gauen, ibili ginen,
itzeiten, eta gero ibili ginen txantxa jolasan, eta hori tentzien txantxa batzuk, lehenengo izan zen, zea itzaldu bartzala, metxeroko zue, eta metxeroko zue itzaldutakon hiru aldiz edo jartzen zizuen udekin bustita, aurpegie eta zapi batekin begik lotuta, eta ordun jartzen dizue irine eta zuetxa konturatzen, eta ordun gutxiten dezunen irine jartzen zaizu aurpegin. Gero baita ispilun jolasa, imarra zeukezun bere berdine eta esai bartzinenen gauzba jartzen zizuen ude zeunkena, eta esaitzen zinenen bustitzen zinen. Ta ba, atzo baita ibili ginen kobazulo bat ikusi genuen, eta kobazulo estu baten sartu ginen, txandaka, taldeka, eta animalikin genitugun lehen gizakik bezala, baita ingen zue lehen gizakik bezala, eta oso ondo pasau genuen. ¡Alaré! ¡Una voz! ¡A ver, vos! ¡Vos! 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 ¡Vos!